ez dela posible esaten digute. Ez garela gai sinestarazi nahi digute. Guk argi dugu gure erantzuna. Eta askaritzan unabarrak benak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu gure gara eta askaritzan unabarrak batu ditugu indarrak lotu mundu berri baten mapak batu ditugu indarrak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu gure gara eta askaritzan unabarrak benak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu gure gara eta batu ditugu indarrak mundu berri baten batu ditugu indarrak Edo zer dugu posible. Jai herrikoiak aurrera. Gora Donostia Pirata!